Amore bitazaten ertetzeko, baina poliki poliki behitu. Dana balura oso itxia eta baloia saretara. Hor dago diferentzia ondia. Hori izaten eginan. Hortxe da, adibidea, lastima, Bizkarrondo, azkenean aukera hori izan du. Baina horrelakoak ere askotan, Xavier, esan dugu lehen, Amerika Kopa prestatzen, partido asko jokatzen ari dela Cesar Farías. Urtez urte jokatzen du Euskal Selekzioan, hiru urte, eta horiek ere antolatzea ez du denbora ematen. Kontua da, ederki baliatu duela jokaldi hori Osvaldo Bizkarrondok, hor da errematea, baloia ukitzea nahiko izan du, iritsi da Gorka Iraizoz, baina ez baloia behar bezala urruntzeko, eta 11. minutuan utxeta bat aurretik da Venezuelako selekzioa. Bizkarrondoren gola tarteko eteteko. Hori da. Adi erdirak eta Imanol Agirretxe oraingoan ez aldaratzea Gurpegiren zain jaurtitzea erabaki du eta errebotea tarteko berdinketaren gola Carlos Gurpegin bigarren zatiko 10. minutuan atze gola, atze festa eta Imanol Agirretxe ez dago ospakizunetarako. Irabazi egin nahi du baloia hartu. Aze errebotea izan den, eta zen asmena, armarietan ere bai noski, Muniainek San Mamesik gora eragiten dio, merezi zuen Euskal Selekzioak gol hau, bigarren zati honen hasiera ikusita. Bai, bai, garbi, garbi, eta oain, ahi dira. Ara begira, jaurtik eta, forestarik nortu ditu duen. Nik uste dut, defentsa bat beha izan dela. Eta honek argitzen digun, bai, azkenean Bizkarrondo. Saeta jarriko du baloi hori jokoan. Horra erdirak eta... Eta atzetik etorri eta Mikel Abakaren gola. Aze poza izango duen azpeitiarrak. Etzen Mikel Abaka azerago deialdian urteak dara matza Euskal Selekzioaren partiduak jokatzen, baina noski pozitziarretan Amori eta San Jose, Mikel González eta Sotegi zeuden, jokatzen ari direna, azkenean Mikel San Jose gutxitako utxunea betetzera etorri da Mikel Abaka, eta nola bete gainera. Inor postu bada, bera postuko zen, aurrez Javi Martínez edukitu, hortxe da keinua, eta atzetik etorri da azpeitiarraren gola, estrategia jokaldi ona. Bai, oso ondo, burua gehiagotu duna zentzen Javi Martínez, eta atzetik zantzuta oso ondo Mikel Abaka. Horain di minutu batzuk gelditzen dira eta ez du musutruk salduko borrota dena den Venezuela. Gadi, Iker Muñoz berreskuratu dira guardia barnekaldean sartzeko moduan da. Hirugarrena, orain bai. Hirugarrena, hiru eta uz, berrogeta bat garren minutu, hiru eta bat barkatu. Berrogeta bat garren abadu bigarren zati honek. Larrogeta zei garrenean, Iker Muñoz, haure gustora izango da noski. Bere eskrinaldian. Gola, gola beti da pozgarri, baina lehenengo partiduan arek egiago. Bai, eta gainera ondo egin du gol da, eh? Bueno, esan beharregia defentsa lanetan oso eskaz. Venezuelako defentsak pase hori nik uste dut inoiz ez dela egin behar. Baina argi egon da ikusi hor. Eta begira, lehengo irudia hortxe da errepikapenean jokaldia. Oso ongi, bizia da. Azkarra da eta kalitatea du. Eta horrelako errestasuna eman ezkero. Are gehiago. Gehiago, oso ondo, oso ondo. Ba hortxe da, Iker Muniainen gola Euskal Selekzioaren zat. Hirugarrena, hiru eta bat. San Mamesen. Eta festan amaitzeko, dena prest dago. Hala ere nik uste nuen, une baten ematen zuen geratzen aizala, eh? Baina atzera... Baina berriro ematen du berpiztu egin.